Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, iritsi da ostirala, ez zaigu gustatzen, egutegitik egunak zirrimarratzen joatea, edo beti asteburuari begira egotea, baina aste hau bereziki luzea izan da. Nekatuta gaude. Zer modu zabete zuek? Kaletik behintzat jendea aztoratuta ikusi dutnik. Datozen festagunetarako den antolatu nahian. Ai, zenekea. Aizue, gora bihotzak, Atxai pordoiek, ze sekulako asteburua dator. Asteburua, heldu denean, jendea pozik eta alain. Ostiraletik, lana utzita, astelena bitarten lasai. Lehen igandean, bakarra zen da, orain larun bata ere bai. Orain batzu, eskatzen dute, jai bira mona beti jai. Astelena buru astunakin, harindu nahi bi aspirinakin, matokira kopeta beltzakin. Bai, goreti bai. Arrazoi duzu. Gora bihotzak. Planez jositako asteburua daukago Euskal Herrian. Gaur eskainiko du Ertzainak taldeak agur kontzertuetako lehenengoa. 3 kontzertu emango dituzte guztira. Gaur eta bihar Barakaldoko Bek erakustazokan eta Gasteizen urtarrilaren 6an Mendizabalan. Azkenak gure alde izena du agur bira honek, eta 2 egunetan 30.000 lagun baino gehiagoren aurrean ariko dira. Gaurko kontzerturako sarrerak aspaldi agortu ziren, baina biharko batzuk badaude oraindik. 1981 urte zarrean eskaini zuen taldeak lehen emanaldia Gasteizen eta 1983 urtarrian Donostian esan zuten agur lehenengo aldiz. Baina orain agurra definitiboa dela esan dute. Dirosiko analistak zuanako amodiaren berri ematerako ban. Ba hori, astebururako lehenengo proposamena ostiralean Barakaldo, baina larunbatean handik 164 kilometrotara. Bai, hori da, bihar egingo dute 27. Atortxurrok jaialdia Atarrabian. Azken urteak oso arraroak izan dira antolatzaientzat. 2021 urtean ezin izan zuten egin eta dokumental bat egin zuten. Iaz, bertan bera geratu zen eta udara honetan jaialditxoa egin dute. Baina abendua da Atortxuren ohiko hilabetea. Duela 23 urte sortu zuten jaialdia, helburu eta konpromiso batekin. Euskal preso politikoek eta haien senidek pairatzen zuten sakabanak eta salatzea eta horrek zekartzen gastu ekonomikoak arintzea. Saladua sala aldunak segiditzala, maiz da presio eta obsesio zer den tradizionala, ez nahasi alienazio eta anistasun kulturala. Aurtengo edizioan guztira 17 talde igoko dira holtzara. Horietako 9 lehenengo aldiz izango dira Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigade Loko Odei Barroso eta Raimundo el Canastero. Bai, eta horiez gain eskakitan taldea aritu da, agur bira egiten ari dira eta talde gipuzkoarraren azken kontzertuetako bat izango da. Eta eguna biribiltzeko, Mafalda, Nogen, Sociedad Alkoholika, Afu, Tremenda Jauría, DJ Plan B. Eta bain etxerik atera eta Nafarroan gaudela baliatuta, iganderako plana ere badakigu zein den bertsolari txapelketa nagusiko finala. Iruña, Nafarroarena, final handia. Ileak tente jarri zaizkit. Sekulako festa izango da igandekoa. 13.000 zale bilduko ditu bertsolari txapelketa nagusiko finalak. Nor jantziko du txapela? Aitor Mendiluze, Alaia Martin, Ametxe Arzaius, Beñat Gaztelumendi, Joanes Ilarregi, Maialen Lujanbio, Nerei Ibarzabal edo Sustraikolina. Iñaki Murua Jauregik jarriko dio txapela irabazleari, bertsolaritzaren bultzatzaile handia eta Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen presidente izan da Murua. Sarrera guztiak aspaldi agortu ziren, baina naizen jarraitu halko duzu, Antxe egongo dira gure lankideak bertsoak aztertzen eta sekretuak kontatzen. Beken biltzen den Euskal Herriak, zenbat ertz, zenbat probintzi, provintzia hainbat euskalkieta, euskalkia hainbat iritzi.
Iritziaren ziega hotzetan preso daudenei goraintzi. Bersoa denen republika da, ta askatasun irrintzi. Naiz gezurra den ezin baigara, euskarazta libre bizi, gezur txiki hau zabal dezagun, ez dezagun hemen itxi. Ta pixkanaka baiet egiak transformatzera iritsi. Larai, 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 transformatzera iritsi. Hame, txartzailuzi, txapelketa. Uste duzuen horbaitek hirurak egingo dituela? Hau da, ostiralean ertzainak larun batean atortxu eta igandean BTN? Eta astelenean lanera. Hori bai triatloia, munduko futbol txapelketako kirolariek gain izerri gehiago botako dute euskaldune juergan. Eta hori soilik 3 plan aipatu ditugula, baina gehiago daude, Chill Mafiaren kontzertua larun batean Santanan, Gipuzkoako Gaztetur Errenterian, eta Morganen kontzertua Gasteizko Jimmy zen. Bueno, vale. Eta hola Salvadorren berezia Bilbon, eta hemen erotuko gara denak. Morgan, aipatu duzu. I'm a stone, but the river goes on, and the river goes on, and it's pulling me down. I'm a stone, but the river goes on, and the river goes on, and it's pulling me down. Gaur musika asko izango dugu izpide, Maialen Tellabide etorriko da musikaren erabilerak azaltzera. Zertarako erabiltzen dugu musika, galderari erantzunez, erabilera ludikoa, terapeutikoa eta beste egin hitz egingo dugu. Ez eta bidaiatu egingo dugu. Ander Arandia eta Garbi Arroyuelok tanden bat erosi zuten eta japa Afrikaraino iritsi dira. Ea zer kontatzen digoten. Eta Euskal Selekzioaren partidarako zozketatxo bat egingo dugu. Orduan zer diozu, hasiko gara? Bai, ostirala, mantalak etxera. Abenduak 16 ditu gaur eta horixe, ostirala da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Goreti Oreja Michelena. Arratsaldeon. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia. Kaixo, ni koko naiz! Gaur ez dago mai, baina bigarren mototik nola egiten du mai. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak behiratu harrut hemen. 484 du. Arratsaldeak 4 eta 13 minutu. Abenduak 16, guirorok hemen urrengo 2 orduak zuekin igarotzeko presto, ongietorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Maite duten tartearekin abiatu behar dugu gorko saioa eta Goreti Oreja Mitxelenari galdetu behar diot, zein den bere maite duta? Ba, gaur. Interesant torpeia jartzen ari da. Gaur maite dut ez da dut. Aiba! Eta zer ez duzu maite ba? Ba, begira, hileko duen pertsonak ulertuko naute, eta hilekoak etor daiteke eguneko edozen unetan. Bai. Baina kontua da, ba, bueno, unea agian desegokia izan daitekela, baina beti dago norbait laguntzeko prest edo tira. Baina gauean etortzen denean, ba, klaro, lo zaude. Orduan esnatzean, bapatean duzu alako sorpresa, eta kuleroak ez ezik pijama bera ere zikindu duzu, izarak ere zikindu dituzu, eta goizean esnatu, eta opari hori ez dut maite. Ba, guztiz ados. Eguneko egun. RT. Like. Gehi bat! Gehi bat. The light of summer, the light unfolds. People moving round and round, big cities, small towns, short dresses and no pants. That's what's Eta zein da zure maite dut, dago, Juri? Nik daukat maite dut bat eta maite dut ez bat. Bueno, ba... Esan ditzaket biak? Bai, ikuste baietz ez. Bale, maite dut ezarekin hasiko naiz. Uste dut gizarte bezala ez dakigula famatuekin zer egin. Hau da, nola jokatu pertsona ospetsuekin. Edo, bai, beraiei buruz iritziak ematen ditugunean, pixka bat horrela. Hau diot, ikusi dudalako, bueno, duela 2 eguneko kontu bat da, eta egia esan nik entzuten ez dudan 23 urteko abeslari gazte batek, neska gazte batek, Aitanak, aipatu zuen, bueno, ez zen prentsa horreko bat, baina, bueno, hainbat kazetariren aurrean eskaera bat egin zuen. Eta esan zuen, mesedez, ez zaitezte nire etxera etorri nik grabatzera, zen nire etxearen irudiak argitaratzen dituzue, eta goizeko 3etan gizonak etortzen dira nire etxera, eta ni naiz 23 urteko neska bat eta bakarrik bizi naiz. Eta zuek, behin eta berriz, nire etxeko argazkia argitaratzen duzuen, nire etxeko bideoak jartzen dituzu eta ez zarete kontziente, ze arriskutsua den hori. Eta 23 urteko neska bat etortzea hori eskatzera, estatu mailako edabide erraldoi batzuen aurrean, hasteko lotxagarria iruditzen zait, eta bigarren hori ezagit ahaztu egiten zaigu pertsonak direla, eta etxe hori neska honen etxea dela, eta berak eskubidea duela, ba, ez badu nahi bere etxearen argazkirik argitaratzea, ez dakiz edabideetan, ba, ez argitaratzekoa. Eta horren arira ikusi ditut eztabaida asko esanez, bueno, zuk aukeratu duzu ofizio hau, zu famatua zara eta horregatik diru asko daukazu, eta hau da albo kalte bat. Eta ez, albo kalte asko ditu ospetxo izateak, onura ikaragarri ditu, Aitanak banku korrontean dituen euroak ez ditugu guk erraz ikusiko, sekula, baina horrek ez du esan nahi dena onartu behar dugunik. Bueno, berak dena onartu behar duenik, eta edozein modutara jokatu dezakegula berarekin famatua delako, eta abeslaria denez, ba, bueno, edozer gauza onargarria delako. Beraz, hori nire maite duteza. Eta zure maite duta? Baina ados zaudete. Baina bat, gehi bat, retweet, like, bihotzak, aserre aurpegiak, dena dauka. Ba, ez bada. Eta nire maite duta da, nire Aloiola. Ai. Nik maite dut nire Aloiola, ze irakurri dut, bueno, atzo liburu aurkezpena zuen, 7G udalekuak liburuaren aurkezpena, Bilboko elkar liburu den da batean. Eta, ba, duela urdu bete, Twitteran jarri du. Atzo etzen inor agertu aurkezpenera. Gauza atseginak zabaltzen ditudan moduan, hau ere kontatzea erabaki dut. Gure lanbideak baduelako ontatik ere. Eskerrik asko elkardendako langilei engoixo hartzagatik eta baita ekimenaren antolatzaileei ere. Eta nik esan nahi dut, nik maitu dala Nerea Loiola, eta Nerea Loiolak daukala talentu hain handia, liburu den da, jendez gainezka balego, etzela talentua sartuko di liburu den dan. Beraz, Nerea, haupazure zintzotasuna, hori jartzagatik sareetan, ze agian beste batek eluke onartuko, eta zoragarria iruditzen zait, eta bai, ba, horrelakoak gertatzen direla, baina ez dela, arrakasta ez dela horrela neurtzen.
Eta beste gauza bat, maite zaitugula, eta zure 7G udalekuen pegatinak gure bizitzetan jarraitzen dutela une oro agertzen eta poza handia ematen digula horrek. Hau esan da, maite dutan nire dagokit, ezta? Bai. Iepa. Egunero kontatzen dugu hemen, maite duguna, maite ez duguna, eta nik hor dagoeneko kontatu beharko dut maite nuena. Lortzen badut behintzat, ze duela minutu gutxi jaso dut mezu bat, azken egunetan mezu horren zai ere baginen, bagenekielako. Agurtzen ari zela jada Isidro Larrañaga akordoilari handia. Euskal Herri osoan ezaguna, akordoilarien artean miretsia, eta niretzat zorionez, irakasle, maisu, aitona baten moduan ere bizi izan dute arekin azken urte hauetako, gora bera guztiak alaxe bizi izan ditut, eta joan zaigu 8 urte nituenean musika eskola batera sartu eta akordoi bat zuzen edo nola hartu behartzen oso garbienekinean han hartatu ninduen gizon altu, dotore, ark 11. kabinara eraman eta hartzak horkori altua izeta, eta lurrera seinalatuz akordoi altu xamar bate hartzeko esan zidana, hainbeste eta hainbeste kontu kontatu dizkidana, nola Berastegiko plazan amplifikadorerik gabe akordoi bate soinean jarrita, eta gerora amplifikadore txiki batekin plaza osoa jendez gainezka nola jartzen zuen dantzan. Nola dantza sueltoan egiteko eskatzen zion apaitzak, eta batean eskapatzen bazitzaion gertuti dantzatzeko piezaren bat, komeriak nola ondoren baserrietara bidean ikusten zituen, hantxe bikoteak bide ertzetan argiak itzali eta iskutuan xirritan. Kontatzen zizkidan nola joaten ziren trenean eta taxi gainen instrumentuak jarrita Donostiako klub de tenis dotorean jotzera, hanbazetozelako Espainiako eta Frantziako abeslari handiak eta eurak ziren musikariak. Kontatu dizkita hainbeste eta hainbeste gauza eta ikasi ditugu hainbeste gauza arekin akordio orkestra bat sortu zuen eta akordio orkestra horrekin mundutik barrena ibili gara jotzen, asko maite dudan beste hainbet jenderekin. Eta ura gurekin toki batetik bestera, urteak beteta ere autobus litera batean lotan, kexuri gabe, arazori gabe, beti irripartxu eta beti gure kantuak eta kontzertuak gertutik jarraituz. Duela 7 urte plazerra izan genuen eta uste dute hori izan zela ez bizitzan egin daiteken omenaldirik handiena. Arke aspaldi jotzen entzun izan genuen tango bat jotzen zuen bitartean orkestra guztia atzean, harentzat jotzen ari ginela. Gauza oso politak bizizan ditugu berarekin eta agurra ere leuna eta goxoa izan da, uraxe zen bezalakoa. Enituen itzoke prestatuta, enekilako noiz gertatuko zen eta enekilako gai izango den nintzen guztia kontatzeko ere, baina pena eman dite jakitiak bazijoala, badoala eta 82 urterekin Badagoneko egin beharrekoak egin dituela, baina ezin betirako gurekin izan 50 eta 60ko hamarkadan Euskal Herriko plazak dantzen jartzen zituen gizon doktore eta akordoilari fin hori. Hemendik musu bat zuretzat, Isidro, eta musu bat haren senide eta hain lagun ditudan guztiei, baita, arekin aipatu ditudan bideo horretan ere lagun izan zareten hoi. Badakidalako gaur askok auspoa soinean jarri, akordoi hartu eta saiatuko garela jotzen emoziotik eta goxotasunetik ark. Erakutsitako bidetik. Jo, behar da, suelto horrela, Maite dugu, baina kabroia. Bide asko egin zituen Isidro Larrañagak eta hoietako asko Korioko plazan izan zuten oholtza, han miresten dute askok, Benito Lertxundi bera entzun izan du nik esaten,
zuen maixua Isidro ona etortzen zenean, denak erotuta, badator Isidro soinua jotzera, bazegoen festa, bazegoen zer ospatua, bazegoen giroa eta han Orion asko maite dute, eta Oriora bidean jarriko gaitu beste soinu jole handi batek, gazteagoa da, baina hark ere ondo asko ezagutzen du Isidro Larrañaga. Asier Gozategiren trikitixa doinu hauekin aipatu behar dizuegu Euskal Selekzioaren inguruko zozketa gaur eta astelenean izango duzue aukera parte hartzeko, asteartean bertan partida delako eta astearteko goizean izango dugulako, garaiak nortzuk zareten esateko aukera, baina datorren asteartean Txileren aurka ariko da Euskal Selekzioa Mendizorrotzan, entzun duzue gaur lauetako gure boletinean ere, bi sarrera bikoitz ditugu zozketan zuei emateko. Horretarako egin behar duzuena, gure WhatsApp zenbakira partidaren porra bialtzea da. Porra da eta gure selekzioaren aldeko mezuren bat gehitu nahi baduzu ere, ongi etorri izango da noski. WhatsApp zenbakia onakoa 644-299-994. Berriro esango dute, 644-299-994. Astelenean arratsaldeko 6ak arte duzue parte hartzeko tartea. Zozketan zorterik ez baduzue edo bertaratzeko asmorik ez baduzue, jakin naiz irratiak zuzenean eskainiko duela astearte iluntzean Euskal Selekzioa Txile partida. Kobertura berezi izan egingo diogu gure selekzioaren partidari, bertatik Mendizorrotzatik, Iker Gurrutxaga, Jon Garate, Ane Urkiri, Zurin Iglesias eta Pelli Lekuonaren eskotik. Beraz, partidua ikusteko aukera eskainiko dizugu, zuen porra bidali. 644-299-994 aukerarik ez baduzu, naiz irratian entzun, taldetzarra pasioz izango delako bertan, ura kontatzeko. Euskal Selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri borrika bete, gure Euskal Selekzioen alde. Lauak eta 27 minutu eta guk aurrera egin behar dugu, bigarren kafea martxan jarri behar dugu, martxan bagara, ez pentsa, kafea dagoeneko, 3 kafe atera ditugu, baina kafe makina bero-bero dagoeneko, eta arratsalde guzti igarotzeko moduko kafeare badugu prest. Naiz irratia. Eta bagoaz aurrera esan da bezala, eta aurrera egiteko itzin behar dugu, askotan gure inguruan jazten ditugun eta aipatzen ditugun, arropen inguruan, eta uste dute Goreti Oreja Mitxelenak baduela hausnarketa egiteko eta arke gidatuko duela hausnarketa hau. Ez dakit ezagutzen duzen, baina bada gobernuz kanpoko erakunde bat, publika izena duena, eta duela 50 urte baino gehiagotik Suitzak eta bertako enpresek herrialde txiroagotan duten eraginaren azterketa kritikoak egiten dituzte. Eta gaurkoan, Zara enpresaren inguruan egindako ikerketa ekarri dizuet. Kontua da, Inditexek beti esaten du oso gardena dela, eta bere arropa ekoizten duten pertsonen interesak lehenesten dituztela, baina egia da hori. Zer uste duzu, egia da hori? Ez. Baina ez Zarak eta ez Zararen tamainako beste dozein enpresak, Guztiak dakigu Zarako jantzien prezioak ez direla neurriz kanpokoak, baina enpresak etekin handiak lortzen dituztela, beraz, galdera da, zer gertatzen da arropa ekoizten duen jendearekin, hau da, atzean dagoen langileria guztiarekin. Batzuk hilda daude azteko, baina horrelako kontuetatik garatago, eta egia da, badaude horrelako ardurak Zararen atzean, zinismo eta hipokresia handia dagoela, ez arropa sortzeko prozesuan beraiek aipatzen dituzten gaiekin. Galdera hauei erantzuna ematekotan, publikai erakundekoak Zarako jertxe baten produkzioaren arrastoi jarraitzea erabaki zuten, eta erreportai bat egin zuten honen inguruan. Paradoxa dirudien arren jertxe beltz bat hautatu zuten eta bertan, Aretha Franklini 1967an mundu mailako ospea eman zion abestiaren izenburua, ikus daiteke.
streaming bidez jarraitzen duzuena, kortxarri zarete ikusten, hau da jertxearen gainean ipintzen duena, respect, hau da euskeraz errespetua. Eta honen azpian, koruaren zati bat du idatzia, find out what it means to me, hau da asmatu zer esan nahi duen niretzat. Eta horixe da publikaikekoak egin zutena, jertxe hau ekoizteak zer esan nahi duen arakatu, eta ea giza eskubideak errespetatzen diren zalantzan jarri. Bazarak bere urteko txostenean esaten duen gisa oso gardena da. Beraz, ikertzaileak hasiera batean zuzenean zarari galdetu zioten, ea zenbat ordaintzen zuten jertxe bakoitzeko. Baina sorpresa ez zuten erantzunik jaso. Beraz, Ez genuen espero. hori da. Eta horren ondorioz, beren kabuz ikertzeari ekin zioten. Maiatzaren hasieran, Zararen online tendatik eskatu zuten jertxea. Eta etiketak ala zioen, Turkian egina. 184 kotoia eta 116 poliesterra. Indiako kotoi ekoizleengana eta Turkiako arropa lantegitara jo zuten ikertzaileak. Izan ere, etiketak zioen gisa herrialde horretan josi eta serigrafiatu zituzten jertxeak. Ikertzaileen arabera, Inditexek ez die zuzenean eskatzen lantegiei erropa egiteko baizik eta hango enpresa hornitzaile bati eskatzen diete, eta kalkuloen arabera hornitzaile horri 7,76 euro ordaindu dio Zarak jertxe bakoitzeko. Euro horietatik 1,53 euro ordaindu zioten hornitzaileek Turkiako lantegiei jertxe bakoitza. Eta ikertzaileen arabera lantegiotako langileek 310-387 euro arteko soldata dutela kontuan hartuta, 2,54 euro irabazten dituzte orduko. Baina ekoizpenaren prozesuan aurreraka jarraituala are okerragora doa egoera. Jertxe bat egiteko behar den kotoi landugabea gatikan, 26 zentimo inguru jasotzen dute Indiako laborariek. Banatzeko eta saltzeko gastu guztiak kontuan harturik beraz, Europako Batasunean halako jertxe batek, ez dakit, 25-30 euroren bueltan ibiliko litzatekela kalkulaturik, ikertzaileek ondorioztatu zuten Zarak 4,20 euroko etekin ateratzen diola jertxe bakoitzari. Hau da, ekoizteko prozesuan aritu diren langile guztiei jasotakoaren bikoitza baino gehiago. Hor ikusi ditzakegu zifra zehatzak, streaming bidez ikusten ari zarete, 4,54 euroko zergak, 4,20 euroko irabaziak eta 10,26 euroko kostuak. €0,71 jaso zuten hornitzaileak, 0,17 euro serigrafia egin zutenak, 1,53 jantzien lantegikoek, 1,53 oian lantegikoek, 4,13 euleak, 0,55 euro euleak, 0,52 euro zuntza aztietatik banatzen dutenak eta 0,26 euro kotoia landatzeak. Labur bilduz, produktoren presioa hain da handia, azkenean Inditexen mozkinaren truke preziorik handiena ordaintzen dutenak negozioa posible egiten duten pertsonak direla. Hau da, fabrikako langileak. Beraz, noski guk prezio baxu batean erosten ditugu jertxe hauek, baina prezio tarte hori langileak dira ordaintzen dutenak.
I'll be singing. I believe I'm gonna drown this morning. I tell you that I'm gonna drown this evening. Eskerrik asko Goreti Oreja Mitxelena. Zuei. Bagoaz segituan bidaiatzera, eta gaur lehenengoz gainera, aurtengo denboraldian Afrikar kontinentera. I don't want to drown in my own tears. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Azken aste hauetan entzuleren batek idatzi digu Ego Juri, aizue, badira ostiral batzuk non bidaiei utzi egiten ari zareten. Eta egia da, ostiralero, saio denetik bidaiatzeko joera izan dugu, baina aurten gauza bat eta beste kaleren bat egin dugu, baina bagatoz aurten denboraldia hasiran, esan genizuen, bidaiari ohikoak gurean izango genituela, Josi Iztueta, Agurtzane Belaontzaran, Angel Kuerdo, baina bestelako abenturatxo batzuk ere izango genituela gure ostiraletan, eta horietako bat Mendebaldeko Sahara zeharkatu eta Mauritanian harrapatu ditugu gaur, gurean euren bidaia kontatzeko. Ander eta Garbi, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Kolore ona daukazue, ez dakigu, gorputz osoan edo aurpegian ziklisten kolore hutsa daukazuen. Aurpegian eta hanketan, nahiko kuriosoa da eta komikoa. Gure markak. Niretzako marka ezaguna, bildularia izan nintzen atletik, baina Garbi nintzako zerbait berria. Ni bildurtuta nago, marka honekin. Gero galdetuko diogu Garbiri, nik jakin badakit, Ander Arandia ziklista izandako dela, eta ark baduela, biziretan aritzeko joera, eta jarraitu barko zaiola ritmoa, eta etapak luzatzeko gogoa, baina hori gero exiagorako utziko dugu. Tanden bat, esan. Eske, ari naiz bizitzen Mandela efektua. Mandela efektua? Bai. Oino gaua saldu dugu irratin, baino gehiagotan. Egia da. Mandela efektua da, zuk pentsatzen dezula, ja bizi izan dezula zerbait, eta gero kontuatzen zara hori gezurra dela. Zuk pentsatzen zenun, ez dakit, aita santua guain dela urte batzuk hiltzala, eta gero kontuatzen zara ez bizirik daola. Baina zure ingurukok baita pentsatzen dute, hilda daola. Ni super seguru neon, itzein genula beraiekin duela aste batzuk. Ez palin bada ni hemen egun batean eta ez diazu zer esan orain arte. Ez. Ander, Garbi, lehenengo aldia duzu bigarren kafean, ez da? Bai, seguro. Saiakera bat hori da. Zuen Julenek. Bai. Momentu kritiko asko egoten die eta haietako batean harrapatu. Hori da. Nik uste dut Julenek... Nik uste Julenek hainbestetan... Julen Goikoetxea gure lankidea alegikoa da, ezagutzen ditu eurak, eta aspaldi eman zigun euren abenturaren berri, aspaldi aritu gara esaten abentura horrekin bat egingo genuela,
eta kaso hortik goiuri zure sentsazioa, baina nila enaiz nire buruaz fio, eta bada espada baieztatzeko eskatu diet gure protagonistei. Ondo egin duzu. Tira, Ander Garbi, nondik sortu zen ideia, o dagoeneko 3 hilabete, damutzeko denbora ere bai, baina hori gerora galdetuko dugu, nondik sortu zen bizileta bat, tanden bat hartu, eta bidai luze hau, oraindik kontatuko duzuen, noraino egin nahi duzuen, bidai luze hau egiteko ideia. Bueno, a ver, biziletan bidaiatzeko ilusioi, Garbitani ezagutu ginenetikan ilusioa, eta bueno, praktikara ere eraman izan du deu, astebeteko bidaia motzak eginez, eta bueno, beti buruan geneukan, nahi genula urte desberdin bat bizi, elkarrekin, nahi genuen hori egiten, lana eta, Garbiko beto agian azaltzen du, lana eta guztia alde batera utzi, eta ez dakit zerbait desberdina ez, kontestu desberdin baten, elkarrekin eta bidaiatzea. Eta bizikleta, kirolariak gea, eta kirola eta bidaia uztartzen zituen erramienta edo modua bizikleta zen, eta alaxe. Betianik izan dugun ideia, ez? Buruan izan dugun ideia izan da. Orduan, ikusten genuen, kesi pandemia, ez dakize, estresa... Pandemia luzatu zuen, agian pandemian denbora desente izan genuen, honi buelta batzuk emateko, eta gero, gertakari batzuk tartean, ez, antena jarrita geunden, eta tanden bat probatzeko ere aukera izan gendun. Justu gaina alegiko batek ere afizio bezala tandemen bidaiatzekoa du, Iñaki Pagola, oain Donostin bizi dana, eta haien tandema probatu gendun, gustatu zitzaigun, eta hori beste aliziente bat izan zen, ez, gure bidaia prestaketan, eta harrapatu zigun baita ere, adin kritiko batean, edo ez dakit... Esaten genuen ez, orain, auskalo. 30 gutxi urte ditugu, eta esate genuen bida, oain ez badeu iten, olako zerbait, eta hementxe gaude, Mauritanian. Mauritaniara heldu berri zarete, Garbi, nolako izaten ari da orain arte bidaia, igaro dituzue, garaia ez da inberoa, baina lurralde bai beroak, Maroko iparraldetik hegoalderuntz, gero mendebaldeko Sahara, esango nuke Mauritanian zaudeten honetan, dagoeneko klimatologikoki ere gogorra izaten ariko dela, ez? Egia esan, gure hausnarketa izan da oso positiboa, pentsatzen dugu denboraldi egokienean atera ginela Euskal Herritik. Ze pasa dugu Maroko ez oso bero handiekin. Udazkenean, ja, hasi gara sentitzen pixka bat Atlasen hotza, baino ezain beste, justo. Eta badakigu pasaitugun lurrak oso elurtsuak direla, eta altuak eta oso handia egiten duela. Eta gero ja, Sahara izan da beroa baino ondo, eta orain Mauritania sartuta beroa itzela da. Beroa, sufritzen ari gara. Hoi nahi genuen pixka bat, ez? Udazkenean atea, eta hango neguari, ospa, ez? Hango negutiken ospa egin, eta nik uste lortu deula. Aipatu dugu, azken 3 hilabetetan aritu zaretela, horrek esan nahi du udazken negu giro hau pasa duzuela, lurralde beroetara heldu zareten honetan, abenduan hain bero ez daudela inguru horiek, bidaia luzea duzue aurretik, eta mugako beroekin ere topo egiteko aukera izango da, ez? Bai, hemen adibidez, leheno hasieran komentatu dugun bezala, Sahara, mendebaldeko Sahara ja azkenengo aste honetan nabaritu deu temperaturak nabarmen indutela gora, eta nik uste Mauritaniaren eureko 80% desertua da, dena onbarra da, eta nik uste, oain Mauritania sartu berri gaude, duela 2 egun, baino
geroz eta hegoalderago jun, beroa gehiago nabaritzen jungo gea, eta bueno, berakagoaz etengabe, eta Senegalera gerturatzen ari garen bezala, klima ezeagoa, desertua desagertzen hasiko da, eta temperatura aldatzen, baina nik uste dut hain, 35 gradutara igotzen da, eguardian. Sentsazioa itzela da. Itzela da, ordu bietatik lauetara edo bizikletan ezin da ibili, zakikan, ez diozu buelta ematen, gorputza asko berotzen da, eta ura ean da, baino, eta... Gero itzalarik ez dago, desertu hautza da, orduan ez dago ezerrez sartzeko. Eta zerbitzuak ere, eta bueno, Saharara arte dena bizikletan egin genuen, 3.500 kilometro dena bizikletan Mendebaldeko Sahara hasierara arte. Eta hasiera baten desertua, Saharako desertu guztiare bizikletan egiteko asmokin genbiltzan, baina ikusi dugu hori zerbitzuak asko ze gutxiago, beroa alatza, haizea kontran etengabe, eta esan genuen, guazen pixkat beste ikuspuntu batetik ikuste gure idea, bidaia luzea da, nekea pilatu daramagu asko, eta han besoa altxa genuen, eta erabaki genuen, hau oso gogorra da, baina gure esku dago gehiago gogortzea edo burukin jokatu, eta bidaia hola luzea egiteko beste modu batetara planteatu behar da, eta kamioian egin genuen zatitxo bat, zati desente bat, elaiundik Daklara arte, egin genuen. 5 kilometro. Egon ginen 8 ordu kamioi baten. Hala ere kamioian ere, egin dunik autobusean bide hori, eta... Desertutik, eta... eskertzen da. Egia zan. Baldintza gogorrak, inoiz bizikabeko baldintzatan aigea eta sufritu duzu seguro autobusean ere. Baina hori burukin eta gainera oain gaude Nuadibun, Mauritaniako lehenengo hirian, eta asmoa daukeu aurrenengo zatia Mauritaniakoa ere autobusen egitea. Ikusi dugu hemen autobusak ateatzen direla, eta zati bat, desertuak entzeko era bat. Azkenengo aste hau ere desertukoa nahiko gogorra junda, eta azkenen bidaia 3 hilabete, atzo justu, abenduak 15 3 hilabete bete ditu, iraiak 15 atera ginelako, eta hori, leheno guantxe justu ikusten egon naiz, eta 80 egun, claro, 3 hilabete, eta 70 etapa. Orduan, 80 egunetatik 20 egun egin ditugu deskanso, tartekatuta. Justo ikusiet. Eta hori inoiz egin gabeko zerbait da, bizikleta gainean, bizikleta kargatua, egunero indarrak ustuta, bukatzen dugu, ez dakit ikusten zaiten, Orduan, fizikoki paliza handia eta mentalki ere, eta nola bidaia luzea da, bueno. Ritmoa hartzen eta erabakiak hartzen zuzenean. Hemen adibidez, geneuken, aukera desberdina jartzen ditugu mai gainean, bidaiarekin jarraitzeko. Eta hemen Nuadibutik, adibidez, hemen tren bat dago, Nuadibu bertan dago tren bat, Mauritanian dagoen tren bakarra. Luzena, Afrikako luzena edo... Ez dakite, 650 kilometro dituen tren bada, eta turista asko, 1 kilometro? Bueno,
trenaren luzera, bai, nahiko luzea da, 2 kilometrokoa baino, karrilarena, bai, eta hori, asmoa geneuken agian, hasiera baten, trena hori hartu, Mauritania barnekaldera sartu, eta barnekaldetik, hiriburura jaisteko, diagonal bat eginez. Baina, bueno, azkenean baloratu dugu, trenen bidaiatzea esperientzi polite da, baina guretzako ez da momentua. Orain trenean sartzeko eta treneko esperientzia hori bizitzeko, eta, bueno, nuak txotera bintzat, bidaia pixkat errestu egingo dugu. Aizue, erresteari buruz ari zarete, baina bidaiak ere, nik uste horrelako bidaia luze batek baduela, helburu zehatz bat eta da, amore ez ematea, gorputza ez txikitzea, lesiorik ez izatea, eta alde hortatik jakin behar da ez, horrelako erabakiak hartzen ere ez. Seinalea, ez da? Beno, badirudi audioz behintzate aukera izango dugula Ander eta Garbirekin jarraitzeko eta tira galdetzen izuenez, garrantzitsuena dela bikote jakitea amorez ematen, minez hartzen, norbera zaintzen, ez? Azkenean oso bidei luzea delako hau. Bai. Bai, oantxe esan ditzezu gako garrantzitsunak, Inigo. Bidaia luzea dijoa, beti gaude egoera komplikatuetan, ez? Nekeak eraginda, herrialdearen ezagutza eza delako, beti leku berriak topatzen, deskantsatzeko, etengabeko erabakiak hartu behar izateie, eta, bueno, bizitzan normalean ere olakoa pasatzen dira, ez daukazula beti egun guztiak ez direla onak. Orduan, onartu behar da, hemen beste aliziente batzuk edo beste puntu batzuk daudela mai gainean, eta bueno, hori nekea, egarria, ez dakize, leku berria, hizkuntza, bla, bla, jendea, familia urron, de repente botatzen zutuz la falta, ez dakize, bueno, egun guztiak ez dira onak, eta batzuk hori deskantzatu behar dira. Bai, erronka, ez da erronka erresa. Ez da erronka erresa, eta baina, bueno, beti mai gainean daukeun aukera da, etxe hartu eta etxea bueltatzearena, baina, bueno, oaingoz, bueno, gauz zerbait ondo egiten ari garen seinale, bestela ez ginateke Mauritaniara iritsiko, eta, bueno, bidaian ere gauza batzuk ikasi ditugu, atxeden hartzea oso garrantzitsua dela. Batez ere, gero, indarrakin hobeto ateratzen direlako gauzak. Orduan, pozik bazoaz, gorputzak erantzute du seguro. Eta, bihotzetik ateratzen zaizuna, azkenen importantena da. Bestela ez du ezarrez funtzionatzen ondo. Orduan hori kasi dugu entzat, eta, bira, soratzen garenean, goaz, deskantzatzera goaz, eta gero indarre berrituekin ateratzen gara berrize. Bide luzea egin duzu. Aukera hori askatasuna ematen dizu, ez? Jakitea nahi duzu momentuan etxera jutea daukazula, hori lasaitasuna ematen digu ere. Hemen gaude nahi dugulako. Aipatzen nuen bide luzea egin duzuela, baina bide luzea geratzen dela oraindik aurretik, zein dira aurreikuspenak, baduzue planin bat, zenbat hilabetetako kontua den, jomuga, okerrezpanaiz, Uganda delako. Bai, orain arte, planifikatuta neukan, gehien bat, baina, bueno, Mauritania sartuta orain geratzen zaizkigun herrialdetan, nahiko libre jungo gara, ez daukagu denboraldetik mugaren bat edo... Bisadoak mugatzen gaitu, adibidez Mauritanian hilabete baterako eman digute, eta, bueno, luzatzeko aukera beti dago horrez, ezagunen baten bitartez, eta, baina, bueno, nik ustez Mauritanian adibidez hilabete emango dugula, Mauritania ondoren badaudelako herrialde interesgarriak, Senegal eta hortik bera dauden guzti horiek, eta bueno, denera 9 bat hilabete edo eskaini nahi dizkiegu, Inigo, gero uztailean ja
etxera itzuli eta urrengo urteko kurtsorako lanak eta ja rutina pixkat lotzen hasteko etxea eta lana eta azkenen olako bidaia bat iteko dena utzi behar izan dugu eta bueno, berez, hori, 9-10 hilabete eskaini nahi dizkieu eta berez, distantzia luzeegia litzateke, dena bizikletaz egiteko, Ugandaraino 19.000 kilometro bai daude, eta guk gure esperientziaren arabera ikusi dugu, hilabete batean 1.200 egiten ditugula, orduan 10 hilabeteetan 14.000 egingo genituzke gehienez, orduan 5.000 hor ikusiko dugu aurreratzen ditugun, edo ez, baina bueno, baditugu leku batzuk ere ilusio handikin iritsi nahi deuna, adibidez, Senegalen hor herriska batean herriskan Keie Sensa, ez dakit ezagutzen dezuen elkarte bat dago. Tolosaldekoa da, Bai, beraztegiko batzuk beraztegiko die, eta bueno, gobernuz kanpoko erakunde euskaldun desente dago, markatu dugu gure ibilbidean, eta, bueno, beraiek bisitatu, beraien lanak ezagutu, deskantzatzeko aprobetxatu, nik uste dut, beraiekin egonalditxo batzuk egitea ere, aberasgarria izango dela, guztientzako, eta ilusiokin gaude, eta, bueno, lehenengo erakundea, Senegalen izango genuke, eta hortiken aurrea, bueno, ilusio horrekin goaz. Oain arte izan ez duguna, erakunde horiekin elkartzea, oain hasiko gara, eta, bueno, bidaiari beste bueno, ikuspegi bat, ez? Bestakit. Orain arte ez gara inorrekin juntatu, ez? Bueno, juntatu gara familiekin, jaso gaituzte behaien etxetan eta holan, eta baina, bueno, holan proiektuekin... Bai, herrialde bakoitzaren zeak ikusi ditugu, ezaugarriak, aurrerago kontatuko dizkizuegu, zer ikusi dugun Mendebaldeko Saharan, zer ikusi dugu Marokon, justu mundialakin ere gauza bitxia gertatu direlako, ospakizunak eta holako kontuak, baina hori, Senegaletiken aurrea, ilusiokin gaude, hori, Euskal Erakundeak bertan lan interesgarria dituztelako eta horiek ere bisitatu nahiko genituzkelako. Aizue, Bikote, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, baina uste dut utzi ditugula dagoeneko irekita hor adar batzuk, datozen konexioetan aztertzeko, Mendebaldeko Sahara nola bizi izan duzuen, Marokon ze anekdota izan duzuen mundialekin, eta batez ere, kontatuko diguzue, gobernuz kanpoko erakunde horiekin harremanetan hasten zaretenan ere, zertan dihar duten, nola ikustenen herrialde bat euren begietatik, beraz, atxeden hartzen utziko dizuegu, eta berriz ere konexioa errex egiteko moduan ikusten zareten egunetan, hartuko dugu tartetxoa eta joango gara bidaiaren pauso bakoitza xeago eta zuzenago aztertzen. Vale. Eskerrik asko inigo. Jose ondo orain WhatsAppetik. Bai. Eskelen, ni sufritu dut. Konexioaren kontuak. Besarkada bana eta izango dugu elkarren berri. Venga, eskerrik asko. Adio. Hauexek komeriak urrun eta herrialde hauetan dabiltzala, saiatu gara bideo deiez, ondoren WhatsApp deiaren bitartez, edozein teknologia baliagarri gertatzen da, baldin eta aukera ematen baldin badigu gure bidaiariekin harremanetan izateko. Bigarren kafean zarete, Goiuri, orain digauza baditu kontatzeko, eta geratu hemen, ze Lamauritani, esan beharko da, ustagit, kantu hau entzuten eta segituan gara zuek. C'est la Mauritanie, on va les couler comme le Titanic. On va les fumer, c'est des canavés. Mouiller le maillot et couler la piste. Je pense à la nation et je pense à la vie. On va les fumer, c'est des canavés. Yeah. Morabiton, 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 Morabiton.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Arratsaldeko 5 bueltan ditugu eta bagoaz Naiz irratiaren estudio zaletara, bertan da Jon Telleria lankidea azken ordukoaren berri emateko. Jon, arratsaldeon. Bai, geixo, arratsaldeon da izuela guztioi eta azken ordua Espainiako espetxe zuzendaritzatik jaso berri duguna, 6 preso gehiago Euskal Herriratuko dituztela iragarri baitute, Fernando García Jodra, Iñaki Krutxaga, Jesus Mari Etxebarria, Fernando Elejalde eta Patxi Ruiz dira Leongo Mansillako espetxetik ekareko dituztenak eta Dani Pastor aldiz Zaragozako espetxetik. Patxi Ruiz Iruñera ekareko dute eta gainerakoak Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeetara. Lakoako gobernuak ebatziko du zer espetxetan sartuko dituzten. Gainera, Txetxu Barrios Iruñetik Euskal Autonomia Erkidegoko espetxe batera eramango dute eta gaurko kontu ere Álvaro Arri Pascual Getxoztarrak balintzapeko askatasuna lortu duela 27 urteko espetxealdiaren ostean. Besterakoan gaurko albiste nagusia eta azken orduetan datuei dagokionez behintzat baieztatu ahal izan duguna, Ulma eta Oronak ez dutela MSZ-en jarraituko eta gainera bazkidek modu gehiengo zabal batekin hartu duten erabakia. Ulmaren kasuan bazkiden 80%ak egin du irteteraren alde eta Oronaren kasuan 72%. Eta azken kontu bat, ziur aski bigarren kafeko kideek ere gustoko izango duzuen albiste bat, izan ere Euskaltzaindiak eta Uzeik urteko hitza ebatzi dute eta ara sorpresa, zorioneko dela ebatzi duten urteko hitz gisa edo izendatu duten hori. Besterik ez oraingoz, gero arte. Zorioneko gu ere, eskerrik asko Jon Telleria Barrenari, eta aurrera egingo dugu, uste dute Euskal iruditerian ere ikaragarrizko pisua duen gai baten inguruan aritzeko, hain zuzen ere, asteburu honetan igandean, aipatu gabiltza, eta aipatu ibiliko gara noski, bertso txapelketa nagusiaren finala izango delako. Eunda 51.000 segundu falta dira bertsolari txapelketa nagusirako. Edo bestera batera esan da 2.518 minutu. Edo 51 ordu eta 58 minutu. Urduri nago. Zuek? Pixka bat bai egia esan, Igande honetan, abenduaren 18an, goizeko 11etan abiatuko da bertsolari txapelketa nagusiko finala. Aitor Mendiluze, Alaia Martin, Amets Arzaius, Beñat Gaztelumendi, Joanes Ilarregi, Maialen Lujanbio, Nerea Ibarzabal eta Sustraikolina entzuteko pres gaude. Ez dute lan makala bertsolari hauek, Iruinean jokatuko den lehen biziko finaleko txapela lortzea. Ilargi berriak labuzarren ondoan. Lara, lara, Bi 2017an Barakaldora joan ginen, bek erakustazokan finala entzuteko. Maialen Lujanbiok irabazi zuen, eta unkituta itzuli ginen etxera. Baina txapelketa honetan ez dugu Maialen entzuteko aukerarik izan. Txapelduna Izaki zuzenean pasatzen baita finalera, eta ez dakigu hori sari edo zigorra den. Zuei zer iruditzen zaizue? Nik uste nuen zigorretik gehiago zuela, edo susmori hartutan ebilen, baina badakite bai Ametsek eta bai Maialenek, kontrako uste dutela, beraz eurek dioten horri sinesgarritasun edo, ez dakite, garantzia gehiago emango diet.
Bai, Maialen Lujanbio eta Amets Arzaiusek jantzi dituzte azken 3 txapelak, 2009tik honakoak, eta beraientzat argi dago nahiago dute zuzenean finalera sartu, bide guztia zeharkatu gabe. Baina hala ere estadistikei begiratuta eta txapela janztea bada helburua, zuzenean finalera joatea ez da aukera eraginkorrena. Azkeneko txapelketan Amets zuzenean finalera sartu zen, eta ez zuen txapela eskuratu. Eta 2013an horixe gertatu zitzaion Maialeni, zuzenean sartu zen, eta ez zuen txapela eskuratu. Beraz, bai, beragiek nahiago dute, udazken lasaiagoa pasako zuen ziurrenik Maialen Lujanbiok parte hartu gabe final aurrekoetan, eta finalean egongo zela jakitun, baina estadistikari begiratuta, horixe, hala ere hau za beti horrela izan, ez? Andoni Egaina uste dut 2 aldiz zuzenean finalera sartu eta irabazi zuela, eta egon direla adibide gehiago, baina orokorrean ez. Zuzenean finalera sartzen denak, ez du irabazten. Beraz, aurten adi ibili beharko gara, ea Maialen zer moduz aritzen den, ze zuzenean sartu da oraingo honetan, eta bueno, ea apurtzen duen azken urteetako erregela hori. Soinu joleak plazara datoz. Final aurrekoetan hasi ziren kantuan Aitor Mendiluze, Amets Arzaius, Beñat Gaztalumendi eta Sustrai Kolina aurreko txapelketan finalean egon zirelako. Beraz, bueno, hauek hasierako final laurdenak eta ez zituzten sufritu, zuzenean final aurrekoetara, oso gogorrak izan dira, egon dira sarraskiak, jendea oraindik haserre dago, irungo saioan gertatu zenarekin adibidez, puntuen kudeaketa, baina, bueno, eurek lortu zuten eta txipi-txapa egin dute bidea finaleraino. Hori, esan bezala, Mendiluzek, Arzaiusek, Gaztalumendik eta Kolinak, baina aurpegi berriak dauzkago. Eta hori izango da agian aurtengo zirrara garriena. Bata, bueno ez, gauza asko daude zirraragarriak. Bata, Nafarroan Iruñan egingo den lehen finala dela. 2, aurpegi berri eta oso gaztetxoak daudela. Eta lehenengo aldiz 3 emakume arituko direla finalean. Ainhoa Urien, Eli Pagola eta Maider Arregi elkartu dira Naiz Irratian bertsolari txapelketan nagusiaren inguruan mintzatzeko. Eta hor aritu dira porrak egiten, ez? Fikziozko aurre ikuspenak, zer gertatuko ote da, eta bueno, egin dituzte horrelako kiniela moduko batzuk. Adibidez, lehen agurreko errima zein izango ote den. Horrek baten bat lori gabe izango du, ez? Hor bueltaka, ez? Rima guztiak landu, baina... Pentsa, 2000 eta aurreko urteko lehen agurreko errima uste dut ametsi egokitu zitzaiola eta askatasunaren irrintzi egin zuen, ez? Irrintzi rimatu zuen, iritzirekin, eta orain gehiagoan zitudan beste hitz batzuekin, baina, bueno, irrintzi ez dela hain hitz erraza, baina ez dakit, aurten lehenengo agurreko lehen errima zein izango ote den. Hauxe aipatu dute, honen inguruan aritu dira, Ainhoa Urien, Eli Pagola eta Maider Arregi gurean. Nik proposatzen dizuet lehenengo agurrean. Zer rima erabiliko den. Lehenengoan? Bai. Venga, nik baditut 2. Venga. Bat, abenduarekin errimatzen dut, beinatek bain erabilizun Gipuzkoako final batean, agian norbaitek arraziklatu dezake, eta bestea ekialdea. Ja, ezken nien naiz bertxolaria, desbentaja daukaten. Gu gai jartzaileak ere ez. Nik lehen esan dut, ez nuela esan nahi, ez nuen hitz hori esan nahi gaur, baina esan egin dut azkenean, eta izan da olatua. Ze, beken egiten zen olatua, eta ez dakit Nafarroarenan egingo den. Eta nik uste dut hori, ezke benetan ari naiz, uste dut Nafarroarenan ez bada olatua egiten, horrek karreko duela arazo bat. Agurren bat zapuztuko dutela. Orduan, olatua txango dute, eta Nafarroa fijo. Nafarroa eta Arragoa bera hor birri matxar. Nik uste dut rimatuko duela norbaitek, Iruña eta Ipuña. Bai, baina ez daude asko zer rima. Muña, Burbuña eta Burbuña. Zer bertxo esatuko ez horrekin. Eurek fijo bat ona. Baina, nik ez dakit, nik ez dut osatuko, horregatik enago hor, baina beraiek bai.
Iruña eta Ipuña. Ba, Iruña eta Ipuña. Iruña eta Ipuña edo abentura eta abentura eta pixka trampak egiten aritu naiz ni hemen begira, ez? Abenturarekin zer rimatu daiteken eta bueno, egia esan gauza asko daude, Gero bertso osatzea da zaila, ez? Hitzak solte edukita, baina aizu, hitz horla potoloak investidura, mintzagura, diplomatura, beluga, janztura, eskultura, Anztura, oso poetikoa. eskulturarekin ere egin daiteke hor, kalentura, ze bada kalentura global moduko bat bertsoari txapelketako finala, barrakuda, lilura ere oso polita, ohitura, badaude horitzak, ez zait hain, ez dakit, ez oiko eruditzen abentura aukeratzea errimatzeko. Agurreko errima, bada, buruko min bat, baina aurrikuspenetan hasita agurra nori, bukarako agurra nori eskaini, hori ere hor badago, eta horren inguran eraritu dira. Bai, jarri. Zu badezu iraitz. Ni ere naiz bertsoleria, baina Venga, ba. Nik uste Nafarroa eroriko dela seguru. Eta handei hau asko gustatzen zain, nik lehena hori egin izan dut bertso saioetan, eta iruditzen zait oso kiniela absurdoa eta ona, dala ze horlenetan tokatuko zaien eseritzea. Ez dauka oinarri zientifikorik, ez objektiborik, ez da ezerrez, dana sortea da, baina kurioso da jolas bezala. Nik aldera badaukat honekin. Goizeko eta arratsaldeko ordena berdin izaten. Ez. Asko eragiten du ordenak, Ematen du ez, baina ez, segun noren ondoan tokatzen zaizun, pentsatzen dut goiz osoa hor kantuan egoteko, segun nor daukasun ondoan, segun ze... Lehenengoa tokatzen baldin bazaizu oso azkar oso azkar. Lehenengo bukatzen dituzu lanak eta 8. tokatzen baldin bazaizu, bakarkakoak egite horretan, kontzentrazioa puska batean mantendu behar lezu. Eli bota. Ez nik ez, baina nik hau oleo botako. Zuga, kaso. Total, zosketa. Nik batzuk apuntatu ditut. Lehenengo silan, bat zenbakiarekin, Alaia Martin, 2. Aitor Mendiluze, 3. Ametxartzaius, 4. Joane Silarregi, 5. Beñat Gaztelumendi, 6. Sustraiko Lina, 7. Nerea Ibarzabal, eta 8. Maialen Lujanbio. Ez que hau, momentu hau izaten da pixka tensoa, hor zozketaren momentua, aber zenbakitu gatuko zaizun, ez dakize. Bueno, izaten da sariketetan tan, hor pentsatzen dut oraindik gehiago. Eta normalean nahiago izaten duzue, zenbaki bat ala bestea? Bai. Nik lehenengo ez dut nahi izaten, eta azkena ere ez. Zein da zenbaki ona? Ni, 6 izan ganetan, ez dakit esaten zenbaki honi dagon ze saioaren arabera asko aldatzen da, eta uste dut ez duela hainbesteko eraginik zenbakiak, ez baldin bada saioak berak, gustatu izan zait, 5 tokatu izan zaitenetan. Bai, niri 2 edo 4 gustat. Zer lehenengo ofizioan ni astea ez zait gustatzen. Baina zeini opa diozun hori. Lehenengo sustrai, horrela, seguridad ez azteko. Gero Alaia, gero Amets, gero Joanes, gero Aitor, gero Maialen, gero Nerea eta gero Beñat. Hori da nere ordena. Bueno, ezakit, zerbait esateagatik, bai, uste dut, igual, Maialen tokatuko dela erdian, osea, 8. erdian, bueno, 4. tokatuko dela Maialen, berak, ez dakit aurrekoan entzuniolako telebistan, bera pixkat doala hor... Taldea batzera, edo, bueno, ez dakit nola esan zuen, asko sobeto esan zuen guk guztiok esango genukena baino. Joateko irabaztera ere bai, Baina, ez, bueno, uste dut, badela hor figura bat, ez, eta gian orain arte ez duelako kantatu ere, orduan esango dut Maialen 4. Lehenengoa Aitor, 2. Amets, Bilboan bezala. 3. Alaia, 4. Maialen, 5. Nerea, 6. Joanes, 7. Beñat, eta 8. Sustrai. Eta gero dago beste atal bat, txapeldunak nori eskertuko dion. Euskal Herriari. Oda honena, Epika, hemen epika dato. Epika. Nik uste dut ez dela izango gauza bati. Izango diala gauza asko, hasieran tipo zaindu nautenak... Bertso eskola... Igual zehaztu gabe, tipo zaindu nautenak, zaindu ditudanak zaindu nautenak, aguantatu nautenak, txapelketan zehar, eta gero ia gauza asko. Gero tipo, mugak, Euskal Herriko mugak,
Gero, feminismoari keinu bat, euskarari, obviamente. Nik esaten dut ez dela azkeneko agurrean, txapeldunaren agurrean feminismo hitza agertuko. Hitza ez, baina keinu bat bai. Sutilki. Nik uste dut horrelako hitz potoloak txapeldunaren agurrean ez direla agertuko, bat bere. Bueno, ikusiko dugu horrelako hitz potoloak agertzen diren txapeldunaren agurrean, esango nuke Goiuri txapeldunaren agurrean feminismoa erabili gabe ere, feminismoa zaritzeka, bueno, gogoan du Nafarroako txapelketan saio alkaizak irabazi zuenean, ez zuen feminismoa hitza aipatu, baina hori baino mezu eta bertso integratzaile eta feminista gorik ere ezin da egin, ez? Eta asko eskaintzen diote txapela edo agurra amari, eta hori ere bada feminista bere baitan. Maialenek irabazi zuenean 2017ko finala transmisioaren trentza aipatu zuenez, eta lehengoengatik eta gaurkoengatik eta ondorengoengatik aritu edo elkartu ginela. Denetarik gertatu daiteke, ez dakit ni bertsolaria banintz, eta txapela jasoko banu, hori izango zen ere eguneko unerik estresanteena. Ai, ama, ipatu nahiko nuke, aita ere, bai, bertso eskolakoak noski nola ez, baina, kuadrillakoak eta onera etorri direnak, eta bertsozale elkarteko voluntarioak hemen daudenak, eta atzo hemen andamio montatzen ibili ziren, ez dakiz pertsonak, eta bertso bakar batean, eta agurrean hori dena sartzea, haze estresa. Hau, Oskar bat irabazten dutuna, bezala, hor, esker horiek ematea, oso zaila iruditzen zait. Bueno, eta zaila pentsatzea edo horrik ustea, naiz eta eurek ere egingo dituzen lan hauek, entrenamenduak bertsolarien artean egiten dira, bertsolari, bertso eskolako irakasle, bakoitzak bere, ez da egite, konfiantzazko ingurukoak ditu, eta entrenamendu horietan noski zehatuko dira, horrik usten zein diren gaiak, hitz egiten, asko jakiten, momentu honetan munduan zer ari den gertatzen, zer den, gaiaren beste alde hori ere aztertzen, ez bakarrik zer gertatzen ari den, baizik eta zein iritzi dut nik honen inguruan, ze kantan ezakenik galdetuko balidate, ez dakit, gaur Somaliako kaleetan agertu direla 10 gorpu hilike gerra ark ez da izan bat urte dara matzalako, eta jakin behar dut zerbait, baita horri buruz ere ez. Gure lankideak ere aritu dira, gaien inguruan, eta hau aipatu dute. Pentsatu dugu jolas bat. Pentsatu dugu, egitea kinielak finalerako, baina ez kiniela tipikoak zein geratuko da lehenengo, zein bigarren, zein hirugarren, zein laugarren. Hori ere bai, baina. Egin behar dugu, asmatu behar ditugu finalean gertatuko diren gauza desberdinak. Adibidez, lehenengoa da... Ze gai formulatuko den, nola? Hori da, asmatzea finalean jarriko duten gai bat. Zuk pentsatu duzu, Eli. Bai, eta konturatu nahiz, ariketa egiten ari nintzen bitartean, ez naizela bat ere graziosoa, ez zitzaidan graziosoa okorretzen beraz. Okorretu zaiten nahi izan da, bi aldaera dauzka, bat da gurasoak zarete, hasten da, eta jarraitzen du, zuen herrian ez dago D ereduan ikasteko aukerarik, eta aldameneko herrira edo ondoko herrira joan behar duzue, hori da bat, edo bestea da, ez zegoela D ereduan ikasteko aukerarik, eta aurten lortu dutela euren herrian D ereduan ikasial izatea. Nafarroan delako finala. Nik pentsatu dut beste bat, baita aldaera asko ditu. Bikotea zarete. Bai, bikotea zarete, azten da, bikotea zarete. Eta publikoak txalo egiten du, edo para zareten da. Hori da, publikoak txalo egiten du, bikotea zarete, ja. Eta gero, aldaera asko daude. A, zuk oporretara joan nahi duzu. B, zuk etxean geratu. A, zuk larumatetan parrandan irtetea duzu guztoko. B, zuk ez. Horrelako gai mota bat. Bikotea zarete eta gero bakoitzak plan mota bat egin nahi du. Nahiko probablea da ez da. Bikotea zarete eta zuetako batek munduko txapelketako futbol finala ikusi nahi du eta besteak bertso txapelketa nagusia. Bikotea zarete oronako bazkide eta batek jarraitu nahi du Mondragon MCZ-en eta besteak irten egin nahi du. Bide batez informazioaren arian jakin duzu, baina dagoeneko haustura hori edo irtera hori baieztatu dute. Tira, asko izan daitezke gaiak noski eta... Osakidetza. Osasunaren lehen arretaren egoera, atera daiteke. Zure bikotea osasun langilea da eta zu ikaragarri suminduta zaude egoerarekin eta ez duzu ondo ikusten zure bikoteak hori albitzen duen alderdi politikoari bozka ematea. Begira.
hori izan edek etxe batean sortzen den gatazka. Zelantzari gabe horrelako gaiak ikusiko ditugu. Eta hori du ona ez, baita aurpegi onak ikusteak, aurpegi berriak ikusteak horrek ere baldintzatzen du modu batean ikuste dut gaia, ez dugu sekula inbestetan entzun Harry Potter edo Kill Bill bezalako erreferentziarik Nerei Ibarzabalen eskutik entzun ditugunak bezalakoak. Beraz, nik uste dut berrikuntza asko, gai interesgarri asko, eta batez ere gai horien helduleku oso guaiak entzuko ditugola. Aizue, guztia entzuteko goizeko 10:00 aurrera, Naiz Irratian, Iruñetik zuzenean, Maite Bidarte eta Garazi Castaño lankideak izango ditugu gidari, eta hainbat gonbidatu goiz, eta arratsalde finala osorik, Naiz Irratian entzuteko aukera izango duzue, eta tira, zuko juri goiz eta arratsalde dena jango duzu, ezta? Dena. Zugoreti, bertsozalea zara? Ez bereziki, baina nik uste dut finala ikusiko dugula etxetik. WhatsAppez kontatuko dizuet, gertatu da eta... Vale. Badakizue, goiz eta arratsalde bertso txapelketa nagusi izango da igande honetan, eta Naiz Irratia bertan izango da, guztiaren berri eman, eta xehetasun guzti horiek zuen belarrietara helarazteko. Eta orain musikaren inguruan aritu behar dugu, Maialen Tellabide dagoeneko hemen inguruan daukagu, zergatik musika, zertarako musika, bai, galdera oinarrezkoak dirudite, baina honek luze prestatu du azalpena bera. Keep calm and bigarren kafea. Dena lortu zuen gizon batek, Gold Roger piraten erregeak. Mila aurretik esan zituen hitzek, itxasoetara bultzatu zuten jendea. Nire altxorrak? Nahi izan ezkero ditzakezue. Bilatu! Guztiek munduan utzi baititut nik. Bai, neskamutilok, zergatik etzoazte marra handiko ametsen dila? Entzun arretaz, bidaia bikainaren garaian gaude. Hasi da aventura, Aventura hasi da, eta guretzat astea ere bukatzen ari da, baina Maialen Tellabidek ekarri digu hemen proposamen bat, eta musika hau, eta horrela abiatu dugu, zertarako erabiltzen da musika? Aita, mikroerik jarko izut, klaro? Kaixo. Atxaldeon. Zertarako erabiltzen da abesti hau? Batemate badaki? Hau da One Piece? Bai! Bai, jauna. Bueno, bai, Andrea, bai. One Pieceen abesti, marrazi bizidunen mangan ez, animean. Ojo. Animean introa dau. Orduan, kontua da, zertarako erabiltzen dira abestiak, da gero, klaro, nola, erabilera bat duten, baita ere oroitzapen bat edo memorian finkatu iten da erabilera horrekin, da gero oso zaila da harreman hori puskatzea. Nik hau entzuten duten bakoitzian ditut 12 urte. Berriro, 12-13 urte horako zerbait, eta nago etxeko sofan, arratsaldeko, 8:30 behatziak, bukatu da Monk, eta bebin, afaldu dut, eta gero zegoen uste, Dragoibola edo One Piece, eta gero Dragoibola bietako bat. Dragoibola eta gero One Piece. Nik gauza bat argitzean nahi nuke. Esan. One Piece hau oso zuen belaunaldietan finkatuta dago? Ez, esan behar nuen, esan dezu 12 urte, baina esan behar nuen, igual, 80 edukitzen itzazke, ze One Piece da historiako telesai luzeena. Zer da, 800 kapitulo daude? Eta ez da bukatu, ez? Uste, eta bideojokoa eta behar dute horrengo. Goreti, zu One Piece ez haute zenun? Bai. Daude bi aukera. Edo zarregian naiz One Piece ezagutu alizateko, edo hain zarra naiz ahaztu zaidala ja One Piece. Edo ez dakazu interesik gauzauetan orduan ez konturatu. 2007an hasi ziren One Pieceen euskarazko joe bizketa. 2007an 22 urte nozkan, majas. Nik 22. Nik 11. Orduan, arazoa da, ez tala nire garaian kokatu. Nik 22 urterekin ja telebista nukan. Ja, bueno. No sé, baina, nik telebista dakat baina ez ikusten. Ikusten ditut, hori serie pelikula. Baina 12 urterekin bazenun, niko 22 ez. Bueno, inigo, lasai, ez ezo asmatu, ez da zer pasatzen, puistarriak momentuz. Keskatutan egon. Badaude beste abesti batzuk fijo ezagutzen dituzula. Dakat bat barrokokoa eta hori guzti. Bai, seguro, bai. Más de tu época, no? Ui. Zer? Inigo, egin kaso bitxorri. Bitxor, torri. Tos. Entzulei kontatuko diogu, dagoeneko badakizue kamera berri bat daukagula eta kamerak jarraitu egiten gaituela, eta klaro. Baina jarraitu.
bastante independentea, eta horregatik ez diogu bronka botatzen, ze, bueno, bere autonomia sustatu nahi dugu. Hori da. Baina... Batzutan, lastantxo bat egin nola, tak, moldatzen da. Baina, jakin barra noruntz egin. Ez du nahi. Bueno, ez badakizu gertatzen den? Badakizu zer ari den enfokatzen? Pianoa. Bai. Badaki Maialen bide etorri dela, eta bazpada ere pianoari begira dago. Bueno, eta Maialen altzatzen bada pianora, bitxorrekin godula. Bueno. Ja bitxor izena du? Bitxor. Ados. Izen polita. Baina musika beharrezkoa ozartarako den musika. Hori da, zentratu gaitezen. Egonez pentsatzen asko. Eta ze pixkat pertsona raiatua naiz batzutan. Orduan, zertarako erabiltzen da musika. Raiantea, Aizu! Azuk zarra ditu diazu, ustezu ba. Ja, bueno, vale, fair. Hori, zertarako erabiltzen da musika, ez da helburu ditu. Da, honez pentsatzen da, eta zizkit dozena bat. Eta seguru utzi ditutela pila bat bidean. Adibidez, lehenengotik hasiko, okurritu zitzaiten lehenengotik, musikak erabilera didaktikoa dauka. Askotan. Eta nahiko nuke jarri abestitxo bat. Ze nik uste, igual lontaz gogoratzez, inigo ez dakit, baina... Nik aurreratu egiten zulei... Goiuri goretitani... Ziurrenik enizela guatuko ezertaz, baina saiatuko naiz. Afrikan Egipto Nilo. Goiuri bai, goreti bai. Etxate gogorat. Bai, mitiko. Goreti, ez nahi gukin eseri eta komentatu jugada pixkat. Zer da? Libre dago mikroa. Errestigun sudurra. Asko zobe izango zen. Egin balu elurra. Asko zobe izango zen. Egin balu elurra. Afrikan Egipto. Joder. Mitiko, mitiko. Txanelako liburutako abestizak. Guk ez genuen txanela erabiltzen. Amiga. Eskolan. Joder. Kristau eskolak erezen txanela erabiltzen. Ez. Bueno, debako ikastolan, bai. Eta daude, abesti asko, dago bat Mississippi Yukon, Mackenzie, eta ezagin nola jarraitzen duen, baina hor, gehatu zaituten... Honekin, ibaiak ikastatzen dituen. Hoi da, eta honekin, lehenengo 10 segundutan, introa kenduta, ikasten duzu Egipto Afrikan dagoela, Nilo ibaia Egipton dagoela, oso zabala dela, eta krokodiloak ditula. Eta, hori, abestiek erabilera didaktikoa dute, batez ere, lehen hezkuntzan, ume txikiekin, eta bar, asko erabiltzen da, gainera, esken ikuste oso erraminta esentziala dela, ez? Musika ikasterako momentuan. Neri lehenengo okurritu zitzaitena, zan head, shoulders, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes. Jolin, horrekin inglesez gorputzeko zatiak ikasten dituzu, eh? Egia da, eta abezadari ikasteko. Zuek uste dut, guk beste bat genuen. A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G, eta ojo. Más sofistikau, eh? Zubia polita zen, A, B, C, D, E, F, G, H-I-J-K-L-M-N, H-I-J-K-L-M-N, O-P-Q, R-S-T-U, O-P-Q, R-S-T-U, eta koroa sartzen, V-W, X, Y, Z, eta zo bat. Ostras, oso sofistikatua, bai, jolin. Baina, asuntoa da, umientza eta bestiak integratzia behaien hezkuntzan oso garrantzitsua da nire iritziz. Ez bakarrik nire lana delako. Baizik eta koordinazioaren garapenerako oso garrantzitsua da musika, eta baita ere kontzeptua finkatzeko oso laguntzaile ona da. Orduan, musikaren erabila didaktikoa oso zabala da, baina, klaro, didaktikoa aigera pentsatzen bakarrikan unmiengan, baina baita ere izan daiteke adoktrinatzailea. Erlijioak askotan erabili du musika, zerbaitetan ezteko, baina doktrina bilakatu da azkenean, orduan, didaktikoa bai. Jesusen amor. Hemen bakoitza nabaritzen da. Hemen nabaritzen da zein dan zetxetakoa. Guk argitxo iratxoa, eta... Hori da, nik ebai hori da. Neri deitzen didate... Argitxo, iratxoa, eskuan kriseilua, buruan txanoa, txiki-txikia naiz ni mendiko magoa. Bai, ostra, ez zeona. Baina, hori. Barakizue,
abesti ikaragarri ezagun hori biok ezagutzen duzuen Isitxo Larrañaga eta bere anaia Jonander Larrañaga Xaximiku taldearen azela, ezta? Serio? Hala. Zubazenekin? Ezagitza bestidan. Eta gizu, argitxo jatxoan abesti ez egizu? A ber, argitxo da ikastolako maskota. Ikastolan ez Googleekan argitxo margotuta. Ez du nahi meloia biriki, baino egia da sektarismo handia dagoela, ezkuntza. Ikusten nola musika didaktiko adoktrinatzaile ere izaten bukatu. Bai. Papam, hori ez da didaktiko. Ira, eskola publikoko eta kristau eskola eta beste eskolatako ikasleek entzuten ari direnek ez dute abesti hori ezagutzen, sentitzen dugu. Bueno, beste batzuk ezagutzen dituzte, no pasa nada, horraitik da mundua anitza. Bueno, aurra jarrituko du, mesedez. Beste erabilera bat, bigarrena, terapeutikoa. Hau gizon movida da, baina, bueno, musikaren erabilera terapeutikoa dator antzinako Egiptotik. 3000 da piku urte hemendik atzera botata. Eta, bai, papiro batzutan erreferentziak aurkitu zituzten, nola zenbait melodiek efektu sendatzaileak zituzten, arimarekin eta emozioekin lotuta daudena. Gero, greziarrek sakonago sartu zian movida hontan, baina matematikarekin eta astronomiarekin lotuta, eta ezos, eski ez da metodo bat, da filosofia bat direktamente da ezosa, eta da, gaur egun erabiltzen ditugun eskala bakoitzak, dorikoa, lidioa, eolio, eta bar, emozio konkretu bat helarazten diote entzuleari eta baita ere jotzaileari, eta horren arabera emozioak eta baita ez emozioa bakarrik baizik eta izakera bera alteratu daiteke, hobetu, okertu, edo pervertirse, edo jainkoetara hurbildu, ez? Kriston movida. Sinistu inberda hortan, baita. Gerora, beti egon dira erabilera terapeutikoak, erdiaron eta bar, baina interesgarria da orain entzuten nahi gerena, dala Monteverdiren L'Orfeo. Monteverdi barroko hasierakoa da. Eta barrokokoek berreskuratu zituzten greziarren movida hobe guztiak. Movidak. Bai, ez da beste zerbait. Movidak dira. Eta intzuten hola katalogo moduko bat, musikan dauden, melodia gora dijoala, melodia bera dijoala, melodia geratzen dela luze, suabe, fuerte, moztuta. Gauza bakoitzak sentimendu, emozio bat esan nahi du. Eta horren arabera konposatzen zuten. Eta, claro, segun ze kombinazio egiten dezun, zerbait sortzen dezu entzulearengan edo beste zerbait. Gero baita, daude musika zen, musika, eskizakit, askok daukate harremana erlijioarekin, ez, eta nola arima eta emozioak eta guztia, sendatu daitezken, ez? Eta ordea gaur egun, igual, adar zientifikoago bat, nun musika edo musikoterapia ari den erabiltzen gaitz neurologikoak dituzten pertsonengan. Alzheimerra duten pertsonengan, eta bar. Eta, bueno, horari dira ikusten emaitza nahiko positiboak, egia da ez dela sendabide bat, baina bai izan daiteke paliatibo bat. Eta bueno, oso interesgarria da, oso adar interesgarria, eta gainera oraindik asko daukana aztertzeko. Zuek ze ustez du? Nik egin dut meditazioa soinu sakratuarekin adibidez, eta azkenen hori da pixat helburua, ez, alako lan terapeutikoa egitea, erlajazioan parte hartzea, sakontzea, vibrazioekin konektatzea. Musika dena, ez, da vibrazioa. Esan duke musika iaia labur biltzen dela azkenean harreman hortara, ez, vibrazioetara, uinetara. Baina badaude instrumentu batzuk eta konkretuki afinazioen baitan eta oso frekuentzia konkretuetan vibratzen dutenak, eta juegia da, nik behintzat erabat konektatu nuela horrekin. Efektu berezi bat, ez? Bai, eta, bai laguntzen dizula, ikaragarri presentzia ukitzen, presentzia ia fisikoa, ez, vibrazioa, sentitu egiten dezun ze hortan. Eta ia esan oso esperientzia interesgarra izan zen, instrumentu ezberdinak zeuden, igurtzi bitartezkoak, perkusiboak, eta, azkenan dena izango lirateke perkusiboak, baina batzuk katillu moduko tibetar hauek, eta horre, igurtzi egiten da haren ertza. Meditaziorako erabiltzen dira, eta beste batzuk askoz
hori perkusiboagoak edo ritmikoagoak izan zitezken, eta oso esperientzia guapoa, eta pare bat aliz egin nuen, gero pertsona horrek kanporako bidei bat egin zuen, bueltan da, baina ez dut usten martxan jarri duenik, baina dira. Euskal Herrian badaude soinu sakratuarekin lan egiteko hainbat proposamen, eta Googleen bilatzea bestetik ez dela. Ba, claro, guztia bezala. Bai. Nik oraindik ez dut probatu olako ezer, baina bai da oso nahiko ohikoa da pertsona askorengan entzutea esaten dutela, eske triste nagonean musika tristia jarri berdet. Nik eta alain nagonean jarri berdet, zure emozioarekin konektatzen duen musika hori aurkitzen duzu. Hau da grekoek proposatzen zutena. De hecho, daude bi korriente oain, ez nijoa izenak esatea zean kasartuko, barruraino, baina bueno, zeon Aristoteles aldi batetik, eta bestea, ez naiz gogoratzen zintzen. Baina bietako batek esatezun, zure emozio negatiboa gainetik entzeko, jarri bertzen nula, emozio negatibo hori batzen zuen musika. Eta ordea besteak esatzen kontrakoa, hori triste zaudenen musika alaia jarri behar duzula, eta alai zaudenean, euforiko zaudenean pixka regulatuko zaituen musika lasaiagoa, edo lasaiagoa, ari gera esaten lasaiagoa, igual dela eskala lidioa, ez dakit. Baina plan hortan, ez? Askotan lasaia edo ez oraindik egiten da horrelako zerbait. Lasaia edo ez lasaia lotzen dugu askotan ritmikarekin eta abiedurarekin, baino edukian bertan, ez, abestiak daraman gatz eta piper horretan, harmonian, eskaletan, kolore horietan, badago gehiago, ez? Eskala batzuk tensoagoak dira beste batzuk baino, beste batzuk egonkorragoak dira, orduan, klaro, horren arabera ere efektua desberdina da, entzularen gan. Oso, Dona Peian izinitorekin hitz egin genuen, bera terapeuta emozionala da, eta berak azaldu zigun, oso ohikoa dela, batzuk emozio bat sentitzen duzunean, edo emozio horren zantzu batzuk, murgildu nahi izatea, sakondu emozio horretan, eta orduan bat triste balin bada, jarriko dut mundu... Alexu bago. Bai, eta edo Adel kantatzen, bihotza apurtu diotela, eta orduan tristenago, eta naiz eta, kontra jarria dirudien, ez? Triste zauderan ez ez orokorran ez zu triste egon nahi, baina hor badaukagula joera hori sakontzeko min horretan uste dugulako askotan, ja sakondu eta benga. Gainetik enduko dezula. Jazta, iritsiko naiz tristuraren fondora, eta jazta, amaierara iristen naizenean, huelta emango diot. Horrelako zerbait izan daiteke, auskalo. Nik ez dakit, eta nahiko nuke inigo kontatu duna esperimentatu, oraindik ez naiz inoiz hartu horrelako asunto baten, baina bai da kuriositatea ematen diten zerbait. Ze nahiko nuke esperimentatu. Nik musika fisikoki esperimentatzen dut askotan, otzikara bidez, baina ez da zerbait terapeutikoa, izik eta zerbait 100% plazerra. Ez da beste zer, orduan, ez dakit, zein beste zentzazio. Baina, esango nuke, nik bintzat horrelakoak bizizan du ditudanean, musika egiterakoan, pertzepzioa oso fisikoa dela. Gorputzak brum egiten duela. Bai, erreakzionatu egiten du. Eta askotan gertatu zait, batez ere, konbo giroan, talde giroan, beste jendearekin konexioa ematen denean, batzutan, hau inoiz irratian aipatu dut, ez, taldekideekin, beste musikariekin, badagola sintonia bat, badagola konexio moduko bat, eta batean, zerbait gertatzen ari da, eta hori fisikoki pertzibitu daitekela, edo emozionalki ez da egit zer dan, baina iaia emozio fisiko bat da. Bai, da horrela, derrepente igual bost garun bat bilakatzen dira horrelako zerbait ezakit. Bai, oso berezia dira, baina, klaro, hortarako instrumentu bat jo behar dezu, instrumentua jotzen dituzten beste pertsona batzuk ezagutu behar dituzu, da zurekin jo behar nahi dute. Orduan, pues, bueno. Baina, bueno, aurra jarraituko. Honekin bizkat, justu honekin ez, baina, kontserbatzaile kulturala da baitare musika. Ez eta adibiderik jarri ze hainbeste daude. Ez nekin zein jarri. Baina bai, musika tradizionala, folklorea, elegeiegi jarri ditut, folklorea, abesti zaharrenetatik hasita, laute jaturaino, Euskal Herrian, azkenian, pentsatu behar dugu hemendik 50 urtera, eske ziur nago laute jatu abesten jarraituko dela. Zalantzarik ez. Orduan, hori, kontserbatzaile kulturalak dira, tokian tokikoa. Baina, bueno, claro, momentuz didaktikoa, terapeutikoa, eta kontserbatzaile kulturala. Urrengoa, ludikoa. Alegia, ondo pasatzeagatik. Eta horretarako musikara biltzea, edo zein kontzertu, edo zein, eske, hori, kontzertu masiboak, edo zu kaletik aurikularrekin. Hori da, erabilera ludikoena. Sentitzen duzunean, bideoklip bateko protagonista zarela. Hori da, bai, sin duda. Nik azken aldean, Dutxan, tribu sentsazio ipatu
aipatu duzu, edo gidoian Bai. ikusi dut, ez dakit aipatu Bai, duzu. bai, bai, Baina, bai. sentsazio hori sortzen du askotan abestionek. Epa, hau, taberna Gorroto eta bai, abestia. hori aurrikus nezakeen. Baina Gorroto edozein eta lekutan abesti hau jartzen dute, eta Mundu guztia beste tribuarengan sortzen duen erreakzioa, Ja, ni hor ardi beltza naiz, Beti bezala. beti izan zara ardi beltza. Bai. Todas las Bai, honek adibidez, edo, bueno, beste kantu askok, baina Osea, bai. niri gogorarazten dit adibidez, nola da, 70 musika psikodelikoa eta hori guztia nola kontzertutako soloak, gitarristen soloak eta zian luzeak, baina luzeak. Ontzitezken ordu erdi txapa ematen. Eta zan sorrarazteko horrelako hori vibrazio komun bat edo tempo komun bat eta hori dana, eta pues da, ez dakit, lubrikante sozial esaten dena, ez, edo tabernetan dagoen musika, ez dakit zer gauza Edo hau dena. futboleko estadiotako lo. Hori da, bai. Horrek tribu sentsazioa. Hori da, bai. Oso tribala gainera. Ba, oso tribala Bai, sartzen du. kota basuenetako tribua Bueno, gainera. ez dakit ungaungismoa gizateriaren ze momentutan ematen den, ze garaiko tribuetan, baina horraino eramaten gaitu. Bai, pizarre primitiboa da, sin duda. Nik badut lagun bat, aspaldian ez du hau egin, baina lehen egiten zuen edozein abesti hartu, igual izarren hautsa. Eta lololismora eraman. Izarren hautsa ego batean bilakatu zen. Bai, horrela, eta horre, baino Nik ere ezagutzen dut horrelako. Bata bestaren atzetik, eta batzutan, esaten dezu, wow, bai, igual izarren hautsa ez ondo beratzen, baina beste bestiarekin, wow. Zure lagun horrek instrumentu txiki bat jotzen du? Ez Gu kontserbatoioan iten genuen, bibopeko temaren batekin eta lo, eta horrelako, bai, sasuinga kendu eta lo izatut hori dana. Ze ja, zenean hainbeste aldiz entzun dezu berdinak, esan, aldatu inberdet, aspertzen hasi naiz. Orduan, pues, bueno. Folk lolore. Ze arrogeatu bere txisteakin gainea. Bum! Ja, bastante ondo zegoen, bai. Folklorea. Ez da izu zea zitan ahon, guain dela egun batzuk jarri nulako meme bat Twitterren eta viralizatu egin zitzaidan. Ai, bat, zorionak. Bai, Lauroba Boreal. Bueno, eta hortik agertu direnak, Zeuna. Bai, baina viralizatu dena nerea zan, bai, oso. Bai, eta gaina sortu du korronte bat. Esan da. Beraz, musikak badu funtzio ludikoa, gizartearen lubrikantea izateko, baina badu baita ere funtzio informatzailea. Bai, jarri mesedez urrengo kortea. Adi, Zer da, hau? Telefonoa, mugikorra. Bai. Begira, bau da, Francisco Tárrega, Gran Vals. Hori da. Zezuk hau entzuten duzu, edo zein tokitan, da bagizu pertsona horri deitzen ari zaiola. Baten bat. Osa, badakizu. Ez dizu beste ezer esango. Hala ere. Hori, dei bat sartzen ari zaio. Gauzat esango izuet. Laster, esango nuke gertadakizuekela, erreferentzia hau zuek baino gazteagoak direnek ez harrapatzea. Harrapatuko dute. Nokia telefonuek zeukaten, ez? Harrapatuko dute Applena. Hori da. Harrapatuko dute iPhonearena, baina bueno. Hori da. Adiez, edo nagon jolasten. Goretti, zuk hau kokatzen duzu? Bai. Bai. Ondo dago. Edo ez dute zer kokatuko, ze orain ohitura da mugikorra isiluta. Pertsona dezentek egiten duten bezala mobila isilik egiten. Bai, ezta? Bai. Vale. Osea, zerbaiten ados. Zero zarata telefonoak. Asko jota vibrazioa eta nik aurten dakat vibrazioa, ze berdet. Baina bestela ez niz enteratzen ezertaz. Da hola izan behar du. Bai, nire ados. Pertsona dezenteen asuntua da. Bueno, eta ja garraio publikoan telefon hartuta. Bai! Eta, oido, ja, altaboza jarrita joaten dienak, entzuten dezula, beak esaten eta bueltan esaten diotena. Oi, zaludikoa, ez divertigarria, ez informatzaia. Bai, neri hori, iruditzen zait pixka bat, toki itxietan erretzea bezala. Bai. Osea, da, antzeko zerbait, errespetu falta izugarria. Kutsadura akustikoa. Hori da. Edo tabernako atean jarri, kanpoan, baina, zure arima oraindik barruan dagoela, eta barruan gaudenok zure zigarroa erretzea naiztazu kanpoan egon. Eta hotza sartzen da. Ba, gainera. Bueno, beste, claro, soinu informatzaile mota asko daude, adibidez, txiki-txikiak. WhatsAppeko mezu bat iritsi zaizula. Soinu ertainak, hau da oso de nicho soinu hau, baina bueno. Zer da hau? Hau da Super Mario Bros. Baina
Da, baino, da faila, osea, en plan, hiltzea. Bai, hiltzea. Erortzen za, bai. Hori da, hiltzea. Param, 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 pam. Hori, ze, ondo iten dezunean gorntz doa musika. Bai, nien eiz oso bideojoko zale izan, baina hau kokatzen dute, bai. Eta gero daude, soinu handiak edo erraldoiak, kasu honetan. Kokatu gaitezen, internetik ez dagoen garai batean, asko jota, igual kotxea como mucho dagoela. Jendean nola enteratzen zen gauzetaz. Herriko kanpaien bidez. Bai. Eta esan informatzeko. Ordua, eriotza eta meza. Eta eskontzak. Claro, hori da. Eta hola entratzen zinean. Claro, eta orduan, guazen ikustea zein eskontzen den. Hori da. Atxarra la mañana. Bai. Alare, hemen nabardu da, hau kanpai egiazkoak dira. Bai. Kostatu zait pila bat. Audio bat aurkitzea. Gaur egun, herri gehienetan, nahiz eta kanpaiak egon eta konservazioan naumxet egiten den, entzuten ditugun kanpai gehientsuenak digitalaria grabatu daia, bosgorailu batetik entzuten dira. Nik anekdota bat akat kanpaiekin. Baina ez dakit komenidan kontatzea, ez dakit ideia hona dan kriston aliatu nun. Arazo penalak sortuko dizkizu? Ja ez. Preskribatu. Ja ez, gaina apoizakin hitz egin nun, nahi gabe inun da... Barron kontatu, venga. Ba, nik urte askotan zehar eukin ditut Debako Elizako giltzak. Nekan portikoa, sakristia, organoa eta korala. Claro, ze bestela zinez organora igo. Etxizkiten eman klaustrokoak, baina, bueno, no pasa nada. Asuntua da, Debako Eliza oso handia da den herri txikirako. Eta, klaro, orduan, nola da, argien kuadroa. Eta organoa ona gainera. Oso ona, berrituta, oso ona. Ez du herri abertzale izan nahi, baina Tolosako organoa, Debako organoa, eta beste pare bat dauden ikuste. Kontzertu asko, azpeitie, kontzertu asko egiten dituztenak. Bai, aprobetxatu gut, promozionatzeko Ignacio Arakiztainen eta beste mutilan, ez, nizela gogoratzen, bere izena zentzen gogoratzen, behaien lana Debako organoan grabatu dutena, txistu eta organoa, kombinazio arriskutsua, baina behaieko oso ondo egiten dute. Txekeatu YouTubeen. Ez da, orain ez etortzen proiektuan izena, baina, bueno, anekdotara itzultzen nahi. Izan daiteke, JP, Swelling, Reed Zerkar. Ez hori da organoaren izena igual. Ez dakiten. Igual. Igual organoaren izena da, baina bai. Peio Irigoyenek eta Ignacio Arekizanek. Hori da, Peio Irigoyen eta Ignacio. Peio Irigoyen hemen izan genuen, orduan esan nuke Imanol pianista eta trombonista dena, Iribarrenen ekin batera proiektu bat aurkezten, Basque Jazz Ensemble Folk proiektua. Baina, Ignacio Arakiztain asko maite dugu, ze labankadaren fana da. Eta sare sozialetan. Ignacio crack bada. Ignacio oso lagun ona, Ignacio crack bada. Ez dakit oain ze herrialdetan da on konkretuki, behakikin itzen berko nuke. Baina, bueno, hori Debako organoen grabatu dute, eta gobidatzen zaituztet YouTubeen txekeatzera eta hori guztia, ze oso lan ona da. Ez dakit, ja bengoz disko bat atatzen duten, zer, ze benetan lan oso nahi dute. Bueno, anekdotara itzultzen, claro, neskan Debako Elizako giltzak da juten izan mesan ondoren batzutan organoan trasteatzera, en plan, jazza jotzera, en plan, a profanar la iglesia. Eta... Lucifer. Ba hori da, basikamente, ez dakit nolaz non zu hartu, baina gaixotan, baina, bueno. Eta gau baten, ja, pues hori, egoain bezala gau hasituan egiten dela, gatu nintzen mugikorrean bateria gabe, eta itzali bernitun argi guztiak. Junintzen argien kuadrora, daude botoi asko. Asintzen botoi guztik ematen. Eta kanpaiak hasi zian. Ez que, claro, nik esan bueno, hau desmadre bada, ez dut lortzen argi santu hori itzaltzia, mendik ateratzen da kable bat, izan berdu generala izan berdu. Pum! Eta kanpaiak piztu nituen gaueko 10 eta 12. Eta gero deskonfiguratu ninun oso horik. Baina, bueno... Eta, bueno, hor gatu nintzen, ezakitzen bat denbora, superrago biauta, ilunpetan, kanpaiak itzali nahian, dantza baita, claro, Debako Elizan kanpoan, daude foko batzuk lurrean horrela argitzen dutenak, eta itzali piztu, jardun orduan, erdik, osea, plazako jendien plan de, jainku hemen dago, deabrua hemen dago. Edo performance badat ez diuta bitxatu. Hemen, Doma Virginia agertu da, eta mezu bat bidaltzen ari da. Oida, bai, kodigo morsen gainera, pip, baina, bueno, norbait etxean deskriba. Ez zenun ondo kudeatu egoera hori, ze bestela santu egingo zintuzten. Zero, osea, oso urduri non, oso urduriz ezin nion apaisa jotzen, ezin nion amaia bizau berandu ni joan, claro, gero etxea irtzen da, ¿por qué llegas tan tarde? No sé qué. Da, ama, arazu... Jainkoak ineon. Bai, da, grazia ego izo. Bai, da, ordutik asko goi nintzen da nintzen berriro itzuli
zehara Elizara da ja bengoz giltzak itzuli nizkion, 5 urte eta gero patxiri, dela, debako apaitza, super tipo majoa. Beraz, anekdota honek azaltzen diguna da, musika informatzaile izan daitekela, eta informazioa bezalaxe desinformatzailea ere izan dezakela. Beraz, kontu musikaren informazioarekin, orokorrean baia jarri. Lanerako ere izan daiteke? Bai, hau jarri, mesedez, inigo. Obedia, Eskoziako andra batzuk tuida lantzen. Artilezko tela Chaneleko sofamatu egin duena. Estatu Batuetako worksonak eroz ezagunak dira, hemengo Sagardo Deia. Abesti hau asko gustatzen zaio Juan Ignacio Artxuagai. Bai. Hau, konkretuki? Bai, bideoa asko gustatzen zaio. Emakume hauen bideoa. Bueno, Juan Ignacio Artxuaga antropologoa da, eta... Bale. Ez dakit, zein da Eskoziarren hizkuntza ez dena inglesa? Gaelikoa? Hori, gaelikoa, ospera, hori. Hori hizkuntza hortan abesten nahi dira. Aurra jarraituko du, politikarako. Politikarako erabiltzen den musika da, edozein mezu politiko bidaltzen duen musika da. Egon ginean izketan inigo da, azkenean nik sudurpunta jarri zitena jarriat. Etxean ebait diskutitzen hasi ginen da nekan gogorri zep, da pozo ilun bat. Ez, adi, jasotzen dut, Durango dundela gure estres bete-betean, Maialenen galdera bat, aizu inigo, abestiren bat politikoa dena zen, nola, Maialentea bidere letratzaio dan asko interesatzen, eta badakin ni oso kantu protestatak zale izan naizela, eta esan, baino, definitu pixka bat, adiez, feminismotik, hauek, protesta sozialetik, hauek, ez da izen. The Wall aukeratu, Pink Floydena. Eta, klaro, honek mezu politiko bat jartzen du, baina gero baita ere, klaro, politikarako erabiltzen den musika baita ere dira himnoak, edo ideologiekin armamentzen diren musikak, adibidez, sorprepresa. Mundu guztiak ezagutzen du abestia berri alde honetan, adoseon edo ez. Onartu bertzaile. Nik genuen Juan Luis Guerra bertsio ezagutzen. Ja. Onartu bertzaile, martxak. Bai. Osea, las cosas como son. Al pan y al vino. Eta bai, 3 intervalokin osatu duten kantu zora. Ustet behin, azterketa baten nahi gabe hau jotzen hasi nintzela, solo baten. Edo, ez dakit, hola audizio baten, nahi gabe. Zuk bazen ekin zure irakaslea, patxa xamarra zala eta esantzen un augus hartzen bali madiot igual. Badago baten bat, baina bueno. En fin. Bueno, politikarako erabiltzen da musika, zertarako gehiago isiluneak betetzeko. Hau oso interesgarria da. Claro, astensoreko musika, dentistan zain zauden musika, edozein gestio tramite inberdezila, dendetako musika, dela kaka bat, por cierto. Pim. Ba, hau ez da gaur egungo zerbait, hau aurreko mendean asmatu zen, aurreko mendea hasieran Erik Satie dala kolgau bat, honi dedikatu berdiot programa bat noizbait. Music da movement, berak musika, altzarientzako musika asmatuzun. Ze, berak esatezun, bazegoela musika asko, jendeak etziona arretarik jartzen. Eta orduan etzula pena merezi. Obra oso importanteak konposetzea jendea bere bola baldima da. Orduan nintzun, apropos, altzarientzako musika. Dela hori jendea zinetik sartu eta ateratzen den bitartean entzuten den zerbait. Orduan, ascensoretako musika edo isilunak betetzeko musika dator Erik Satietik, baina, klaro, Erik Satie ebai txakur batik abesti bat intzion, osea, tipoa kolgauta dago, oso kolgauta, baina guapo dago. Osea, musika hau da nahiko anodinoa. Eske hori da hitza, ez dezu arreta jartzen, ez dezu, osea, hor dago. Alare, Maialen hemen aserratuko zait eta esango dit arrazoirik ez daukadala badakit, baina komposizio klasiko askotan horrelako pasartea daude. Bai. Bai, nik sinfonia baten baino ginotan lo hartu et nahi gabe. Ze oso luzeak dira, baita ere esan berda, eta gero kalefazioa jartzen bali badizute kursalen edo zintokitan, hor zaude, eserita ez dakizek, normala, gaine ilunpetan, a ber. Musikak isiltasunak betetzeko gaitasuna du, eta musikak badu bestalde bere funtzio erlijiosoa. Noski. A ver, venga, va, ya
ja jakin marko zenuke ze pieza da Inigo. Ja esan dute. Bueno, hor dakazu. Gidean jartzen du. Bueno. Ez daukan meriton dirik, baina bai. Kyrie Eleison bat da. Bai. Palestrinarena. Joan, ondo esaten duten, Gianluigi, gaizki hasi naiz, ja. Bueno, Palestrinarena da. Misa para el Papa Marcelo. Bai. Uste nire iritziz, dagon pieza sakrorik onena. Palestrinaren meza hau da sobrada bat. Oso edarra da, bai. Superpolita. Eta claro, hori, erlijioan musika pila badago, batez ere guk ezagutzen dugun erlijio katolikoan, eta jarri eta hau, aldun jarri musika gregorianoa. Osea, gainera, lehenengo mailan irakase bat tematu zan ikasi bergenula dana. Ordu bakoitzen zeuspera beste eztan, eske, arkadak ematen dizkit, literalmente. Eta hori guztia da, desente, ez dut kontrolatzen asko, baina, asko entzun behar izan dut, eta aukeratu eta hau ze politena da. Baina bai, noski, erlijioan musikak dauka oso papel garrantzitsua da horretik, leno, hasierakoekin didaktikoarekin lotuz, adoktrinatzailea da, kasu eskotan, gure aita, adibidez. Ez dakit, Elizara bi aldiz jun mazera eta katakesizera jun mazera naita edo nahi gabe, gure aita ikasi dezu. Eta zer esan nahi du nere ikasi dezu. Eta jazta, orduan badauka puntu, bai, musikala, bai, baina baitare adoktrinatzailea, ez? Orduan, pues, bueno. Jarrituko dugu, pixkat, orain asko aldatuko dugu asuntoa. Erlijiotik marketingera pasatuko gara. Igual ez dauda inurruti, erlijio eta marketinga, baina, bueno. Zego, Yuri? Hankak ezin dituz mugitu, orduan besoekin egiten du. Claro, eske, hau... Gileteko hori da. Iragarkia zen. Eske ez du azalpen gehiago behar. Osea, abesti hau helburu honekin intzan, ez. Baina gero ze erabilera dukidun, horrela geratu da. Pertsona askoren buruan, nere buruan bintzat bai. Bai. Osea, dudik gabe, eta horrela daude abesti asko, orain etzeskit okurritzen betikoa. Asko daude, baina hori intzait okurritzen. Baina, bueno. Baina hau oso adibide hona da. Hau, adibide oso klarua, bai. Eta azkenik, mekaio, azkena artistikoa. Hau pizkarra da, baina, bueno. Zeiritzen? Ekarri barin badezu, pentsatzen dut, zure ustez dala inoiz sortu den gozarik egerrena horrelako zerbait? Ez. Bale. Asuntoa da, klaro, esatezu, musikak erabilera artistikoa du, bai, klaro, baina artearengatik egitea ez da hain arrunta. Pentsatzen jartzen baldin bagara, pentsatzen bat erabilera ditun musikak, eta azkenerako utzi dugu artea. Nik aukeratu dut ismo bat, 20. mendeko ismoa dela ekspresionismoa, eta Arnold Schoenberg da horren erakusle handienetakoa dodekafonismoarekin eta hori guztia. Eta hau konkretuki da Pierrot Lunaire, nere frantzesa, barkatu, Pierrot Lunaire, eta 8. abestia dela Nacht, alemanez, gaua. Eta asuntua da, gizon honek, nahizun artearen bitartez, eta musikaren bitartez, emozioak helarazi eta emozioak bidali. Orduan, zuk emozio itxusi bat, antsietatea eta beldurra bezalako emozioak transmititu nahi bali maituzu, musika ezin da izan. Ez dindago horretetik urruti. Orduan, musika itxusiaren alde zegoen tipu hau. Eta struktura eta harmonia tradizionalak haustearen alde. Horregatik sonatzen du hain raro eta hain gaizki. Ze dijoa, disonantziara zuzenean. Zena ditu emozio ilun horiek transmititu, beraz, iluntasuna sortzen du bere musikarekin. Orduan hori, musika guztiek ez daukate helburu haude artistikoki, eta musikaren erraminta puroenak erabiliz direla instrumentuak, harmonia, erritmoa eta guztia, eta baita ere abesteko modua oso desberdina da. Dala, ez naiz gogoratzen izenaz, baina da horrela nasketa bat hitz egin eta bestearen artekoa. Izen badauka, baina orain ahaztu zait. Eta hori, pixkat berezitxo hau. Daia, isilduko nahi. Seguru daudela erabilera gehiago, Badeskubritzen baditugu erabilera gehiago,
bigarren kolpea eskiniko diogu. Hori da, eta ja bukatzeko isilunea bete dezagun. Igo gailuan gora, egingo dugu kastearen amaierako bidetxoa, guztioi asteburu ona pasa, Maialente jadide, datorren astean ez duia urtarrilean ikusiko zaitugu, beraz, orte berrian dago zaiek. Bai, jasi gara, iriki da, zabaldu da. Kanpaiak? Bai. Mentxe hauzkat. Hori, urte berrian. Goiuri datorren astelehen arte. Aio. Eta zuri entzule plazar baduzu astelenean, 4 eta 5 hemen izango gara. Naiz irratien, bigarren kafean, asteburu ona pasa, jo! Keep calm and bigarren kafea.